hasi aurretik gure elkartasuna dirasei gazteizen dauden guztiei eta esan honen ari da ekitaldi hau mantentzen dugula baino geho hasi errek hartuko dula oniburuz buruz gauza iz batzuk esateko. Demokrazian zakondu eta herritarron naiak eta beharrak azetzeko asmoz Euskal Herriko instituzioak erabakitzeko eskubideen aldeko palanka bihurtzea da EH bilduren asmoa herri-herri eta herri aldez herri alde. Lau guardatzen baitako jarduera instituzionalarekin. Erabakitzeko eskubidearen defendtsa krisiari aurre egitea, ustelkeria baztertzea eta herritarren parte hartzea sustatzea. Erabakitzeko eskubidean oinarritutako gobernuak eta udalak behar ditugu. Arlo guztietako erabakiak hartzeko. Jendarte justua izateko. Euskara suspertzeko. Kultura garatzeko. Berrintasunaren bidean pauso sendoak emateko. Azken finean, Euskal Herritarron bizimodua hobetzeko. Euskal Herritik kanpoko botere guneetan gero eta erabaki gehiago hartzen diren honetan, gure instituzioetan libreki erabaki ahal izatea gizarte justuagoa lortzeko ezinbesteko urratza da. Beraz, gure egunerekoari eragiten dioten gauza guztiez erabaki nahi dugu gure herriko instituzio guztietan. Espainiar estatua herritarren eskubide sozialak deusestatzen ari da. Eta horri aurre egitea lentasuntzat hartzen dugu. Instituzio publikoen lana, herritarren ongizatea bultzatzea delako. Norabide horretan, lau politika eta neurri zehatz aipatu nahi ditugu. Murrizketa sozialak erabat baztertuko dituzten aurrekontu eta politika publikoak lehenetzi behar dira. Bigarrenik, Enplegu duina sortzeko politika publikoa auuzat eta sendoak behar ditugu. Hirugarenik politika sozialak behar ditugu, edozein egoeretan pertsonen duintasuna bermatzeko. Tralaguarenik, politika fiskal progresibo eta zuzeneranzko urratzak egingo dituzten gobernuak behar ditugu. Ustelkeria! eta kudeak eta txarren adibideak Euskal Gizartearen kezka nagusietakoa bilatuko bilakatu dira. Baliabide publikoak modu garden eta arainkorrean kudeatuko direla bermatuko duten gobernuak nahi eta behar ditugu. Horretarako, protokolo bat adostea proposatzen dugu. Gure jarduera instituzionala herritarrentzat eta herritarrekin garatzen ari gara eta horrela jarraitu nahi dugu. Hildo honetan, ezinbestekoa da, demokrazia ordezkatzaietik ordezka arantzogoko eredu berriak ezartzea. Donostian egin dugun bezela. Erritarrekin eta eragile sozialekin etengabe elkarlanean arituz. Eta demokrazia zuzena martxan jarriz. Errikonsultak erritarren eta gobernuen arteko harremanerako ezinbesteko tresnatzat hartuta. Gure erakundeak erabakitzeko eskubidea bultzatzeko palankak izatea nahi dugu. Eta beraz, eskubide demokratikoak eta sozialak lehen txisko dituzten gobernuak osatzeko herritarren babesa eskatzen dugu. EH Bildu delako horren bermea. Demokraziari leioak alderik alde zabaltzeko garaia heldu da. Justizia sozialari herrien eta herritarren eskubide politiko, sozial eta ekonomikoei leioak zabaltzekoa.